Euskal Herria lurralde bizia aurkezten duzue, baina zer da lurralde bizia? Lurralde bizia kontzeptuak eskaintzen digu lurraldea ulertzeko bertze modu bat eta bai iraunkortasuna, natura eta kulturaren respetuaren testuinguruan. Hortaz gain, ulertu behar dugu lurraldea ez dela soilik espazio fisiko bat edo lurralde geografiko bat, baizik eta lurraldea dela zerbait konplexuagoa eta dinamikagoa. Eta bertan, sortzen dira, nik uste, harremanak izaki bizidun artean, bai gizakion eta natura ingurumenan artean. Hala da, bai. Askotan, lurralde eta asuna de lurraldea entzutean, beti kontzeptu estatiko baten ideia egiten dugu. Egia da, hori, beti espazio fisiko bat imaginatzen dugula, baina guretzat lurralde bizia termino honekin irudikatu nahi duguna, da ez dela bakarrik hori. Hori baino askoz ere konplexuagoa da. Hau da, lurralde batean izaki bizona daude eta horren barnean gu gaude, gizakiak. Gizakion egiten ditugu gure aktibitateak, aktibitate sozialak, bai kulturalak eta ekonomikoak, eta hori da, lurralde bat, lurralde bizia egiten duen gauza, ezta. Horregatik, Euskal Herria naiz eta lurralde geografikoaren aldetik, ez da izan hain handia, bai dela oso lurralde bizia. Bai, nik uste zuk erran duzu moduen, lurralde biziak ekartzen du gizakion praktika sozial, ekonomiko, ekologikoak, eta hortaz gain ere ingurumenaren zaintza ere ekarri behar dela. Bai, biodibertsitatean eta ere nik uste gizakion parte hartzaile aktibo bat da. Gustatzen da, bai. Euskal Herria muga lurraldea izateak zer garrantzia du? Bi garrantzi ditu gehien bat, lehenbizikoa soziala, baina batez ere garrantzi historikoa izan du. Historikoki muga politiko bat ezarria izan dugu hemen, eta horrek eragin nagusi bat izan du, bi eremu geografiko desberdin sortu izan dira, eta bi eremu geografiko hietan artikulazio politikoa eta administratiboa desberdin izan da. Hala ere, Euskal gizarteak erakutsi egin du gaitasun handia daukala mugaz bestaldeko harremanei eusteko, ezta? Horren adibide mugalariak ditugu. Adibidez, mugatik hurbil bizi izan garenak edo mugan bizi garenak beti izan dugu gertu mugalarien kasua. Azkenean mugalariek muga haien ogibidea bilakatu zuten. Eta hor ikusten da euskaldunak ditugun edo euskaldunak izan dugun gaitasun hori, ezta? Bai, nire ados nago nabaria da mugak oztopoak sortzen dituztela, bai oztopo administratiboak edo ikus ditzakegu hainbat esparrutan, hezkuntzan, osasunan edo bertze zerbitzu publikoetan, baina esan duzu moduan aleta guztiz ere euskal gizarteak izan du indarra edo almena mugetatik haratago joatea eta bi aldetako harremana zaintzea. Nola eragiten die mugak Euskal Herriko gizartearen arteko lankidetzari? Mugen presentziak eragin handia izan du Euskal Herrian, eta esan bezala oztopo ugari ditu lankidetzarako. Eta nik uste honi buelta eman zaiola eta oztopoak aukera bihurtu, eta horrela mugen arteko lurraldeko harremana zaintzea eta harreman sendoagoa garatu beharko ditzakegu. Bai, esaten duzun bezala, zailtasun eta oztopoak asko izan dira urte hauetan zehar eta mende hauetan zehar. Baina, egia da, euskaldunok trebezi asko izan dugula muga pasatzen jakiteko. Eta nolabait hori gure indargune egin dugu, eta horrela trebezi natural bat garatu izan dugu nolabait, eta albidetu egin duguna biharteko kultura berdina eta gizarte berdina mantentzeko. Honen adibide oso argia da orain korrika. Lehen egia esan da mugak gaur baino zorrotzagoak ziren, eta orain korrika daukagu, ez dira inzorrotzak mugak esaten duen bezala, eta korrikari esker egitasmo bat segitzen dugu dela euskara defendatzea, eta ikusten da nola orain egitasmo horren alde, euskararen alde egiten ditugula hainbat egun korrikaz,
korrika euskararen alde. Esaten duen bezala, eta orain mugak ez dira hain estopo. Bai, esan duzu modua, ba, nik uste garrantzitsua dela mugen arteko harremana sendotzea eta korrika bezala bat ekintza daude Euskal Herrian. Eta nik uste garrantzitsua dela ere oztopoak identifikatzea eta diagnostiko komun bat edo izatea ba, elkarrintzan, bus, elkarrekin lan egiteko eta harreman sendoak osatzeko. Bai, ados. Zer da lurralde kohesioa? Ba, lurralde kohesioak bilatzen du eskualdeen arteko desberdintasunak murrizteak, bai garapen jasangarriagoan eta bai ingurumenaren defentsan. Eta bueno, bilatzen da lurralde kohesioa eremu guztietan, bai hirietan eta landaremuetan. Bai, ba, egia da gaur egun gazteok ba, arazo askori aurre egin behar dugula. Adibidez, tamalez, arazo ekonomikoei aurre egin behar diegu, arazo lan arazoei lan aurre egin behar diegu, langabeziari, hain zuzen ere. Eta honek kontzeptu hau benetan oso erramienta oso erabilgarria izan daiteke. Lurralde kohesioaren kontzeptu honek gainera enplegu eta prestakuntzak eskaini aldizkigu guri gazteoi. Eta egia da, ba, bai landa eremu eta bai hiriko eremuko ba, edozein gazteei ba, lagundu aldiola era berean. Ba, kalitatezko enpleguak sortzen, edota azpiegiturak egiten, eta bar, nik uste benetan oso erramintea potentia dela guretzat. Bai, gainera lurralde kohesioak ere albidetzen du ba, parte hartzaile aktiboa izatea, ba, gizarteren ba, implikazio handioa sustatuz. Noski, azkenean gazteok bagara ba honen onuradun, azkenean ba horrek egingo du, azkenean gu baitare ba horretan parte hartzaileak izatea bai edo bai. Lurralde kohesioari dagokionez, zer pisu hartzen du klima aldaketak? Klima aldaketa benetan oso importantea da gainetan. Hain zuzen ere, bueno, klima aldaketa urrengo mendeko esan dezakegu problema nagusienetariko bat izango dela edo nagusiena agian. Eta esaten duen bezala, ba, klima aldaketa lurralde kohesioa indartuko du bai edo bai. Azkenean, klima aldaketari aurre egiten, aurre egiterakoan egia da, ba, erantzun amankomun bat hartu egin behar dugula. Eta aldaketa klimatikoari aurre egiten, alde batetik egiten duguna da efektuak arindu, eta era berean enplegua sustatu. Esan duen bezala lehen, ba, ba, azpiegiturak egin, kalitatezko lanpostuak eskaini, eta horrela, argia den moduan, ba, aldaketa klimatikoak bai edo bai lurraldeko esioa indartzen du, guztiz. Ba, ez duk esan bezala, klima aldaketa da gaur egongo erronkarik nagusetariko bat, ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta mundu osoko arazo bat da. Eta hau modu komun batean aurre egin behar zaio. Horregatik garrantzitsua da ba, estrategia komun bat izatea. Eta bon, ikus dezakegu klima aldaketaren ondorio negatibo asko dituela, adibidez muturreko fenomeno meteorologikoa, ur eskasia, eta bar, eta honek ekartzen ditu bai galera ekonomikoak, bai desberdintasun sozialak areagotzen ditu, ba, komunitate pobrei gehiago kaltetzen diolako, eta gainera osasun publikoare kaltetzen duelako. Eusko Ikaskuntzaren 19. kongresuan zehazki zer proposatuko duzu, eh? Eusko Ikaskuntzaren 19. kongresuan planteatzen da elkarrizketa egitaratu bat osatzea lurraldeko eseri buruz hitz egiteko eta bueno, esperientziak partatzeko. Horretaz gain, sortu nahi da estrategia komun bat, lurraldetasunaren funtzionamenduari buruz hausnartzeko, eta ere ba, ekosistema parte hartzaile bati buruz hausnartzeko. Horregatik, Eusko Ikaskuntzaren 19. kongresuan, hiru galdera egingo ditugu. Lehenbiziko izango da, nola heldu lurraldetasunari Euskal Herriko ikuspegitik 21. mendean, Europako ikuspuntua eta aldaketa klimatikoa kontua izanik. Bigarren galdera da, zeren gainean dago premia
elkarrekin hitz egiteko eta adosteko kohesio territorialen inguruan. Eta hirugarren galdera izanen da, zein da Eusko Ikaskuntzaren papera kohesio lurralde kohesioaren inguruan. Hau da, nola sustatuko du lurralde kohesioa Euskal Herrian?